Duela urte bat Sarako lagun batzuk elkartu eta nesken errutbi talde bat sortzeko ideia ukan zuten. Garaian 10 bat baldin baziren, gaur egun 30 bat neska biltzen dira Sarako Izarrak klubeko emakumezkoen errutbi taldean. Lagun batzuekin egun batez mutikoak begiratzen ari eta ezan gira boari. Hasiko gira guk ere zertako ez. Beraz joan gira Patxi, gure presidentea ikustetat. 10 neska beroak ginela egiteko talde bat. Beraz Patxi ezan daute bai nahi bauzu egiten aldugu, baina behar duzen neska gehiago. 10 batekin ez da aski beden 25. Beraz, hasi gira behar zela gunekin mintzatzea gure inguruan. Atxeman ditugu orain 25 neska gira. Entzun nuen ekipaz hitz egiten, harritu nintzen Sarako lagun guztiak elkartu zirelako. Bitxia zen garaian ez ditugulako sekulan neskak ikusi errutbian aritzen herrian. Sara, Ainoa, Ezpeleta, Zuraide eta inguruko neskak elkartu dira errutbian aritzeko. Lehenengo entrenamendu hura gogoratu du jokalari gazteak. Lehen entrenamendua ez ginen hainitz, 10 bat edo ora, hasi gira, baloia hartzea, jortatzeko. Kasik neskak ez dugu jokatu haintzinen, beraz. Entrenatzailea ere harritua gelditu zen garaian. Lehen entrenamenduan harritu nintzen, ez nekien bat ere zer aurkituko nuen, eta harritu nintzen haientzat dena berria zelako eta harreta zentzuten gintuztelako. Naiz eta hasieran errutbiaren oinarriak ikasi ditugu. Jaz herrian antolatutako lehenengo matxak jendean erakarri zuen. Biziki ongi, egin dugu matxa bat, gure lehen matxa, noizen joan den ekainan, bazen jende hainitz. Saratarrak biziki kontentzinen eta argituak, ere bai. Beraz orain hainitzek segitzen dute gure taldea. Mutikoak ere bai, neskak ere bai, beraz biziki ongi da. Ikusmina piztu du errutbi talde honek. Pertsona batzuk ez ditugu sekulan estadioan ikusi eta partidara hurbildu dira. Baina hala ere batzuk maila dela eta harrituak egon dira. Geroztik pixkanaka bere ibilbidea egin du Sarako emakumezkoen errutbi taldeak. Eta ez da ibilbide ohikoa izan. Taldeko 4 jokalari euskal selekzioarekin aritzeko selekzionatuak izan baitira. Guk ez dakigu, baina bai pastu da. Egun batez gure presidentea eskol selekzioa deitu jo eta 4 neskak selekzionatuak girela. Beraz 4 gira. Eta orain behitugu entrenamendu bat hastean, ostegunetan. Eta gero da egiteko matxak Espainiarako taldearen kontra. Astero entrenamenduak arrasaten egiten dira eta horrek entrenamendu guztietan parte hartzea oztopatzen die. Hala ere orain artekoa esperientzia oso ederra izaten ari dela aitortu dute. Biziki ongi da, esperientzia biziki ona da. Ikastea bertzen eskekin, badute biziki azkarrak die, beraz guretzat biziki ongi da. Ikasteko bai, eta esperientzia hona da ere, mintzatzea bertzen eskekin, iparaldekoa biziki ongi da bai. Etorkizunari begira, entrenatzaileak dioen bezala helburua da taldea iraunkortzea. Gainera, lehen mailara igotzea nahiko lukete. 30 jokalari izan da denek gehiago jokatzea ahalbidetuko duelako. Bere irudiko 6 hilabeteren buruan egingarria izango da. Argi dena da Sara eta inguruko emakumeak bere lekua lortu dutela zelaian eta leku hori atxikitzeko aintzina jotzeko prest daudela.